47 urte iragan dira eraso polizial izugarri hartatik. Erasoak 2 pertsona hilik, Germán Iruñan eta Joseba Barandiaran Donostian. Balaz 11 zauritu eta pilotaz, kepotez, kolpez, ehunka zauritu eragin zitun. Eta bestak bertan bera ustea ekarrizun. Aurtengo goiburua hauxe dugu. Impunitatirik ez, aski da. Aldi berean, gobernu Espainiarrak 50 askatasun urte izeneko kanpaina abiatu du. Bistan da, 2 kanpainok aurrez aurre egiten dute talka. 1978ko ustailaren 8ko gertaerek, bai eta Gasteizko 1976ko martxoaren 3koek ere, erabat bertzelako realitatea erakusten dute. Eta realitatea da, impunitate osoa izan dela diktadurak gauzatutako krimenengatik eta transizio deitutakoan zehar ere izandako krimenengatik. Krimen haiengatik egia, justizia eta ordaina galde egiten ari garenean, impunitate eredu horren kontra ari gara borrokan. Jendarte justuago, berdinzaleago eta libreago lortzeko. Eta beharrezkotzak jotzen dugun berrikuntza demokratikoa erdiesteko. Horregatikak gure borrokak gaur egun modu globalean gauzatzen ari diren erresistentzia eta mobilizazioekin egiten du bat. Ikuspuntu horretatik bertze partaide gara Gazako populazioaren kontra gauzatzen ari den genozidioa salatzen eta mobilizatzen. Gerren aurka eta Trumpek inposatutako aurrekontu militarrak aregotzearen kontrako mugimenduekin egiten dugu bat. Deslokalizazioak mehatxatzen dituzten lanpostuen defentsarekin, energia megaproiektuen eta egitura handien kontrako herritarren mugimenduekin, eta askatasunek eta eskubide demokratikoak mehatxatzen dituzten erasoen kontra altzatzen diren erantzun herrikoi ororekin ere. Horregatik, berriro ere, herritarrak deitzen ditugu urtero bezala ustailaren 8an. Ordu batetan, Germán Rodríguezen oroipen ilarri ondoan eginen dugun ekitaldiera etor daitezen. Ekitaldian denetarik izanen da. Oroitzapenak, omenaldiak, kantuak, bertsoak, loreak, malkoak amorruarekin naziak. Baina batez ere, borrokan jarraitzeko, salatzen eta oroitzen segitzeko. Egia, justizia eta ordaina galdatzen segitzeko borontatea. Egun osoan zehar, herritarrek eta peinek beren omenaldiak eginen dituzte. Urteak pasatu arren, gure eskakizunen sugarra mantendu arazten digun energia ez dela murriztu erakutsita. Arratsaldean, 60 plazatik aterata, peinek manifestazioa eginen dute, ilarriraino, eta bertan isiltasunaren notak berriro ere entzunen dira. Poz handiaz ikusten dugu gure pertseberantziak zenbait arrakala ireki ditula impunitatearen murruan. Horrela positibotzat hartu dugu heldako epaitegi batek Martin Villa deklaratzera deitu izana, gizateriaren aurka gauzatutako krimenengatik. Zehazki, 1976an Teofilo del Valleren heriotzagatik. Edo, diputatuen kongresuak berriki onetzitako legez besteko proposamena 1978ko Sanferminetako gertaerekin zerikusia duen dokumentazioa desklasifikatzeko. Ez da impunitate urte bat gehiago ere gauzatuko krimenengatik.